Inauteri kopa antolatu zuen Euskadi Kuiditz elkarteak asteburuan Amurrioko Reforu Industriaguneko kirol azpiegituretan. Antolatzaileek positiboki baloratu dute ekimenak izandako harrera zabala. Bai, pozik gaude, ez genuen espero inbeste jende etorriko zenik, etorri da bai kanpoko jendea, Bartzelonako edo Galiziako taldeetako eta horrela, Sevillatikan ere etorri dira batzuk, eta gero bertako jendera animatu da, egon da, etorri da jende berria, inoiz probatu ez zuena, eta bueno, hor da biltza uste gustora daudela, orduan pozik gaude, erantzun hona egon da. Egun osoa denez komplikatzen da pixka bat, baina bueno, 4 talde daude, beraz, egingo dugu liga formatua, denek denen aurka, erdian ordu terdi geldituko dugu bazkaltzeko, eta hor denek batera bazkalduko dugu, danak elkartuko gara talde guztiak, eta gero bihar goizean ere, kanpotikan etorri direnekin ziur aski geratuko gara, pixka bat 3. denbora hori egiteko. 6 pertsona etorri dire, inoiz probatu ez dutenak, eta hor da biltza, talde desberdinetan, probatzen, pixka batea ze posizioetan dauden gustarago, kirola pixka bat ulertzen, hasieran eman zaila azalpen txiki bat, nola jokatzen den, eta bueno, modurik onena ikasteko azkenean jokatzen da.